Kaixo, Gabon ikusentzule zareten guztioi Donostiako Atotxa futbolzelaitik. Zortzirak eta amabi minutu ditugu eta beraz berehala emango zaio hasiera Errealak eta Osasuna jokatuko duten Liga Txapelketako partiduari. Hain zuzen ere, amargarren jardunaldia dugu gaurko hau. Eta gogoratu behar dizuegu, Euskal Taldeen arteko bigarren derbia izango dugula. Liga honetako lehen jardunaldian, Elzadarren Osasunak eta Atletikek jokatu zuten. Orduan zurigorriek utz eta bat irabazi zuten. Eta gaur Euskal Taldeen arteko bigarren derbia lehen esan dugun bezala hemen Atotxan. Esan beharrik ez dago giro ona dagoela. Naiz eta guk Euskal Telebistak partida zuzenean eman jende ugari bildu da eta hemen Atotxan bete-beteri dagoenean 27.000 lagun inguru sartzen badira gaurko honetan esan genezake 23-24.000 ditugula. Hor dituzue Osasuna taldeko jokalariak. Eta goazen ba hamaikakoa ezagutzera. Atezaina biurrun izango da. Atzekaldean, Kastañeda, Mina, Lekunberri eta Purroi arituko dira. Erdikaldean, Ibañez, Lumbreras eta Ripodaz. Eta erazoan, Benito, Orejuela eta Bustingorri. Entrenatzailea, Iban Brizik, Jugoslaviarra. Bestalde, joan zen ostegunean jakinerazi zuen bezala, Jon Toxak Realaren entrenatzaileak hamaikako hau zelairatuko du hasieratik. Atezaina helduaien izango da, atzekaldean López Recarte, Gorriz, Zagarzazu eta Gajate arituko dira, erdikaraldean Larrañaga, Zamora eta Aitor Begiristain, eta erazoan José Mari Bakero, Uralde eta Roberto López Uparte. Gaurko honetan gurekin ohorezko gonbidatu bat izango dugu hemen islari lanetan. Aurkezpenik beharreztuen jokalari bat. Bera, Nafarra da, Realeko jokalaria eta zoritxarrez berarentzat lesionaturi dago eta gaur ezinezkoa izango da berarentzat jokatzea. Gabon, General Zelaieta. Gabon. Bueno, hortze ditugu txuri urdinak partiduari hasiera emateko prest. Esan daiteke derbi guztiak berezia direla eta gaurko hau antzekoa izango da, ez? Ba, bai, beste derbiak bezala antza bere izanen du, uste dut gaurko partidua ez dela polita izanen, nahiko luke polita izatea, baina seguraski partidu gogorra eta bizkorra izango da. Bueno, Genaro, lesionaturi zaude egia esan duela bi aste Zaragozaren aurka lesionatu zinen, zen modu zaude orain? Bueno, pixkat hobeto xego, ez nik nahi nuen bezala. Egon behar dut guain elduden astelen arte ezerrein gabe eta ja elduden aste horretan poliki-poliki jartzen naizen lasai, prisikan gabe. Hor duzue, Mujika inguruko tribuna bete-beterik, Iruñaldeti jende ugari etorri da gaurko honetan Atotxara, egun pasa etorri dira gehienak eta orain egun bikaina igaro ondoren Atotxara hurbildu dira. Hor duzue, Jon Toxak, Realaren entrenatzailea. Jakina denez, aurtengoa bere lehen denboraldia da Realarekin. Eta orduzue, izugarrizko ikurrina bat, hemen zelai erdian, zei ikuslek, zei Osasuna zalek ateratakoa. Arbitro jauna gaurko honetan, Gómez Ramírez izango da, Andaluziarra. Eta marrazainak, López Liebanaz eta Prados García jauna. Orduzu Errealaren hamaikakoa eta gogoratu behar dizuegu txuri urdinen artean ditugun lesionatuak. Arkona da atezaina lesionaturik, duela bi hilabete lesionatu zen Arkona da ligako lehen partiduan, Zeltaren aurka jokatutako partiduan hain zuzen ere. Atzelariak, atzelarioan ere txuri urdinek bi baja dituzte. Hemen gurekin dugu Genaro Zelaieta eta Zuniga. Erdikaldean Zubillaga da lesionaturik dagoena eta Jesus Mari Satrustegi ere lesionaturik dago. Joan zen, larun batean Atletico Madrilen aurka jokatutako partiduan lesionaturi suertatu zen, kontratura batez, hain zuzen ere, Jesus Atrustegi, eta ezin izango du gaur jokatu. Bere ordez, Uralde jokatuko du, eta hemen Atotxan hasiratik lehenengo partidua jokatuko du Uralde Gasteiztarra. Orduzue, Realaren kapitaina, arbitroak, eta berehala azalduko da hor irudietan Mina Osasunaren kapitaina. Reala 9.-a dugu sailkapenean, 9 puntu eta positibo bat ditu Errealak.
Bi puntu galdu ditu etxean, Zeltaren aurka eta Betisen aurka. Eta azken biak irabazi, Espainolen aurka bat eta ut, eta Zaragozaren aurka bi eta ut. Bestalde, Osasuna, jakina denez, zailkapeneko azken postuan dago. Lau puntu eta zein negatibo ditu Iruñako taldeak eta benetan esan daiteke egoera larrian daudela Nafarrak. Positibo bat bakarrik lortu dute etxetik kanpo, Barcelonako Nou Camp zelaian, eta beste hiru partiduak galdu egin dituzte, Sevillan, Valladoliden eta Bigon Zeltaren aurka. Partidua aztear dago, eta ikusi egin beharko gaurko honetan zer gertatzen den. Benetan giroa izugarrizkoa dugu. Uralde Bakero eta López Ufarte, baloia jokoa jartzeko prest. Eta orduzue baloia jokoan. Zamora. Gajarte, gorri zentzat. Juan Antonio Larrañaga, Rekarteren zat. Rekartek eskuin aldetik jokatu du, jokatuko du Madrilen gertatu zen bezala. Eta Zagartzazuk ezkerra aldetik. Orejuela eta Gorrizek baloia urruntzea lortu du. Carlos Purroi izango da baloia jokoan jarriko duela. Rekarte goztu. Eta Lumbrerazek azkenean baloia galdu du. López Rekartek Bakeroren zat, bere inguruan Purroi, Larrañagak Rekarteren zat, eta Iñaki Ibañezek urrundu du. Txiki begiriztain, Zamora bere aurrean Ibañez, eta baloia Nafarren zat. Genaro Zelaieta, badirudi bi aurrelarikin arituko dela hasieratik behintzat Osasuna taldea. Aurreraturik ikusten ditugu Bustingorri pixka bat atzerago eta erabat aurreraturik Orejuela eta Benito, ez da? Bueno, hori guanikan ez dago oso garbi, baina iruditzen zait baiet, Orejuela behintzat beti aurrean egongo dela, eta batzutan Bustingorri eta beste batzutan Benitok hartuko dute aurreko aldia. Peño Uralde, baloia Benito Rentza. Benito jarraitzen du. Orejuela. Ibañez. Lumbreras. Erdiratu Benito. Eta Gajatek Agustin Elduaien atezainari. Asko hitz egin da Gipuzkoan behintzat aste honetan zehar helduaienek egindako lanari buruz. Gaur ikusi egin beharko Olaberriako atezaina nola ibiliko den partidu honetan. Lekun berri, jokoa lasaituz. Eta baloia Vicente Biurrun atezainarentzat. López Rekartek ikutu, Benito jaurti, eta ondo harrapatu du Agustin Elduaien atezainak. Jaurtik eta ona izan da Benitorena, bapatean egindakoa asko pentsatu gabe, baina ondo aritu da Elduaien atezaina. Bustingorri, luze, Gorrizek ondo moztu du, eta txiki begiriztainek Elduaien atezainaren zan. Zamora. Roberto López Ufarteren zat, min aurreratu da, eta zuzenean kanpora. Gorrizek Larrañagari. Bakeroren zat, bere inguruan Carlos Purroi. Eta korner. Partidu honetako lehenengoa.
Roberto López Ufarte izango da erdiratuko duena. Alberto Gorriz igo da, Gajate ere, motxean atera du Ufartek bakerorentzat. Txiki Begiristain, Larrañaga. Roberto López Ufarte, eskuin aldetik Irundarra. Eta ondo harrapatu du Vicente Diurune. Horte zeuden, bai Uralde eta bai Bakero jokaldia burutu nahirik, baina baloia zuzen-zuzenean Vicente Diurune atezainaren zat izan da. Ondo moztu du Larrañagak lumbrera zen eraz hori. Eta ripodaz izango da baloia jokoan jarriko duen gizon. Lumbreraz dugu hobeki izan da. Josemari Lumbrerazek Bustingorriren zat, bere inguruan Rekarte. Lumbreraz eta Gajatek urrundu. Atzera, ez dute inolako presarik Nafarrek, izan ere etxetik kanpo puntu bakarra lortu dute orain arte jokatutako partidutan, eta gaurko honetan sei negatibo dituztela kontutan harturik, emaitza ona izango litzateke Brizikek zuzentzen duen taldearentzat berdinketa. Helduaienek Zamorari. Gajate. Txiki Begiristain. Gajate. Berriz ere Begiristain. Bere inguruan Iñaki Ibañez. Bakero. Eta Txiki Begiristainen baloia Nafarrek moztu dute. Bustingorri. Baloi luzea. Eta falta. Falta. Argia egin dio Agustin Gajatek eta lehen txartela. Partidu honetako lehen txartela, zeigarren minutuan Gajateren zat lumbrerazi egindako falta horren ondorio. Arbitro jauna Gomez Ramirez dugu gaurko honetan. Aurtengoa da bere lehen urtea, lehen mailan. Eta dagoenekoz bi partidu pitatu ditu, zuzendu ditu. Beraz gaurkoa, hirugarrengoa izango du. Erdi lesionaturik suertatu da dirudienez Lumbreraz, baina jarraitzeko moduan izango du. Falta, falta arbitroaren eritiz, ripodazek ostopoa egin baitio Txiki Begiristain. Zake luzea duen atezaina. Ibañezek ikutu, Zagarzazuk aurrekaldera, eta Ibañezek orekuelarentzat. Berriz ere Ibañez, baloiona Bustingorrirentzat, eta Rekartek kornerera. General Zelaieta, kontraerazo ona Nafarrek egindako, ez? Bai, oso ondo jarri dute barrera kanpo erdian Osasunak, eta aurrera ateratzen die beldurrekan gabe, eta momentu honetan Ala Benito, Orejuela eta Bustingorrek oso peligro gogorak indituzte. Bustingorrek erdiratu, utz handia egin du Ripodazek, eta Ibañezen jaurtik eta zuzen-zuzenean Nafarroako taldearen ikusleak dauden leku ingurura. Agustin Helduaien, Nafarrek baloia ez dute bueltatu zelaira oraindik. Eta baloi berri bat eskatu du arbitro jauna. Erlojua gelditu. Eta berehala berriz ere baloia joko. Ripodazek ikutu du. Lumbreraz. Orejuelak aurrekaldera. Baina hortxe etzegoen inor.
Alberto Gorriz bakarrik eta honek Rekarterentzat. Zamora, jokoa antolatu nahirik. Falta, falta Kastañedak Larrañagari egindako. López Rekarte, Arrazatearrak jarriko du baloia jokoan. Lumbrera zekurrundu. Zamora eta Orejuela burrukan. Gorri Zamora, Zamora barkatu eta Zagarzazu. Bere aurrean Benito. Orduzue Zamora errenderiara. Roberto López Upartarentzat. López Upartaren aurrean Kastañeda jarri da partidu hasieratik. Eta Zamorari baloia lege honez kendu dio Bustingorri. Gogo biziz ari da minutu hauetan Bustingorri Nafarra. Zarrera gogorra Lumbrerazi egin diotena eta kontuak hartu dizkio arbitro jaunak Gorriz Irundarrari. Lekunberri jaurtiko du. Area ingurura. Zamorak ikutu eta azkenean begiristainek heldu haien atezainari. Minak ikutu du. Kastañeda. Eta Zagarzazuk moztu. Hala ere Benito da baloiaren jabea. Eta falta. Falta egin dio Benitok Zagarzazu azkoitiarari. Zagarzazuk azkar Zamorarentzat. Bakero begalera. Baina eskuaz ikutu du Lumberazek. Eta txartela. Txartel horia aterako dio arbitro jauna. Amaikagarren minutuan txartel horia Lumbrerazi. Orduzue Lumbreraz. Duterako jokalaria. Eta Juan Antonio Larrañagak jaurtiko du falta. Uralde buruzko eta zuzenean kanpora. Biurru, garai batean Realaren atezaina izandako. Benito ikutu du Lumbreraz. Bustingorri. Ondo egin dute hormarena Bustingorrik eta Lumbrerazek. Eta zarrera gogorra Rekartek Bustingorri egindakoa. Genaro Zelaieta, zuk ondo ezagutzen duzu Bustingorri eta egia zan jokalari zaila da markatzeko, ez? Bai, atzetik ateratzen da, beti bentajakin eta oso ondo eramiten du pilota, mutila ez da hundila, baina bai bizkorra eta teknikare oso polita dauka. Zaila da gizon hau markatzeko. Bustingorri bera jaurtiko du. Zamora urrundu. Kastañedak ikutu du. Zamora eta Ripodaz. Kastañedak aurreratu du, baina erdi utza egin du eta azkenean baloia txuri urdinentzat. Ikuslego azarre. Ez bai dute ikusleek baloia zelai erdian ikusi nahi. Lumbrerazek ikutu du, atzekaldera. Eta korne. Berriz
batez ere López Ufarte izango da egaletik jaurtiko duena, eta lehen gertatu duen bezala, eta demoraldi honetan partidu guztietan gertatu duen bezala, Dixio Gorriz eta Agustin Gajate baloia buruzkotzeko prest area barruan. López Ufarte kerbiratu, Gorrizek ikutu du, eta berriz ere, korner eskatu zuten Txuniuk, baloia Nafarrentzat. Lumbrerasek ikutu du, askotan ikutu du baloia minutu hauetan Lumbrerasek, eta Gajatek eskuin aldera. Nabarmenki esan dezakegu Agustin Gorri pixka bat atzeraturik ari dela, eta bi aurrelari jarri dituela jokoan oraingoz behintzat Iban Brizikek, Benito eta Orejuela. López Recarte, bere ingurua Agustin Gorri, Gorriz eta Gajaterentzat. Zamora, Roberto López Ufarte, eta falta egin dio Kastañeda. Roberto López Ufarte, eta ondo atera da Vicente Diurrun, Fede Aundiz eta baloiaz jabetu da. Benito ikutu, asko altxatu du hanka Orejuelak, baina hala ere baloia Nafarrentzat. Iñaki Ibañezek atera, Gorrizek urrundu, eta berriz baloia hasiera batean Nafarrentzat, baina arbitroaren eritziz Txuri Urdinentzatera. Zagartzazu pareko du jokoan baloia. Iñaki Ibañezek urrundu, eta eragozpenik gabe baloia helduaien atezainarentzat. Genaro Zelaieta, burruka handia dugu minutu hauetan Zelaierdian, ez? Bai, Zelaierdia egiten ari da joko guztia. Ikusia da oso puntu importantea dira, eta hor saiatuko die batzuek eta bestiak futbola moztera, eta ikusten den bezala alden bezala oso gogorra unitzetan. Jose Mari Bakero erazoan, txiki begiriztain, Roberto López Ufarte, Zagartzazu, eta zuzenean kanpora joan da Zagartzazu erdiratutako baloia. Estadistika kontutan harturik esan dezakegu Osasunak eta Errealak 18 aldiz neurtu dituztela indarrak hemen atotxan. Txuri-urdinek 13 aldiz irabazi dute, Nafarrek 3 eta 2 aldiz berdindurik amaitu dute. Azken 5 urtea kontutan harturik, hau da Osasuna azken aldiz lehen mailara igozenetik, Errealak 4 aldiz irabazi du. Baina joan zen urtean Iban Brizikek zuzendutako taldea nagusitu zen, 2-2 Osasunaren golak, Etxeberriak eta Ripodazek lortu zituzten joan zen urtea. Falta baloia Txuri-urdinentzat, arbitro jaunaren eritziz. Gómez Ramírez jaunak askotan moztu du orain arte jokoa, eta gogoratu bi txartela atera dituela dagoeneko. 6. minutuan Gajaterentzat eta 11. minutuan Lumbreras Nafarrarentzat. Urroi buruzko, Ripodaz eta Zamora, Larrañaga, Azpeitiarrak Uralderentzat, Kastañedak urrundu du, eta Ibañez jabetu da baloia. Lekunberrik ezkerraldera, ez zuen hor lagunik, López Recarte. Jarraitzen du Arrasatekoak, eta Lekumerrik kornerrera urrundu du. Berriz ere Roberto López Ufarte irundarra izango da baloia jokoan jarriko duena, eta Osasuna osoa bere area ingurua.
Eragozpenik gabe, Vicente Birru jabetu da baloiaz. Ziur dago minutu hauetan Vicente Birru. Bustingorri Zagarzazu eta Rekarte baloiaren inguruan eta Zagarzazu askoitiarrak urrundu du. Larrañagak Rekarterentzat, Gorriz Gajate. Gorriz eta baloia Nafarrentzat, Lumbrerazek Benitorentzat bidali du luzegia. Berriz ere Lumbreraz, oso ondo ari da Tuterako jokalaria minutu hauetan, eta jokoz kanpo zegoen Benito aurrelaria. Rekartek baker hori eta alboko sakea Donostiarrentzat. Larrañaga, Bakero eta baloia Nafarrentzat. Ez dira ondo konpondu Bustingorri eta Orejuela, eta txuriurdinak berriz ere erasoa, edo hobeki esanda erasoa egin nahi. Urroi kanpora atera du ondo baloi hori. Txiki begiriztain Bakero, baloia zuzen-zuzenean kanpora. Txiki begiriztainek erdiratu du, baina zuzen-zuzenean kanpora joan zaio baloi hori. Se aterako du Orejuela kikutu eta Txiki begiriztain baloiaren jabe. Mina eta Gorrizek Kajateri. Eragozpen handia dituzte bi taldeak aurrekaldean, eta egia esan oraingoz ez dugu aukera garbirik ikusi dagoeneko 22 minutu jokatu direnean. Bakero goizuetakoak Zamorari. Roberto López Ufarte bere inguruan Kastañera. Ufarte jarraitzen du, baina argi eta garbi kendu dio baloia Kastañera. Gajate Uralderentza. Berriz ere Gajate, Kaurti eta kanpora. Kaurtik eta ona Agustin Gajaterena, eta txuriurdinek oraingoz izan duten aukerarik orenetarikoa edo onena izan dugua. Orduzue Gajate Donostiarra. Benito eta Zamorak besoaz moztu du Benito gidalitako baloi hori. Ripodaz eta Bustingorri baloi inguruan, eta dirudienez Bustingorri izango da jaurtik eta ingo duena. Urruti xamar dago baloia, baina oso trebea dugu Bustingorri jaurtiketak egiten. Era bat desbideraturik joan da Bustingorri bialitako baloia, baina gol ugari lortu ditu buri Bustingorrik horrelako jaurtiketak eginez. Minak ikutu du eta falta. Uralde makurtu eginda eta falta Nafarren aldu.
Lekun berri. Luze. Eta rico da ze kikutu badu ere baloia heldu haien atezainaren. Fugor zelaia ia beteri dugu. Hogeta lau, hogeta bost mila inguru. Hogeta lau, hogeta bost mila lagun inguru hemen atotxan. Eta giro ona. Batipat, esan gerezake nafar ugari etorri direla gaurko honetan. Eta Mujika inguruko tribuna. Beteri dago eta giro ona somatzen da gainera inguru horretan. Lekunberri. Begiristainek moztu, Roberto López uparte, Bakeroli, Uralde, baina Purroi aurreratu da. Eta Kastainedak zuzen-zuzenean kanpoan. Zagarzazu. Zamora. Jate, uparteren zazen, baina Kastainedak ondo horru du. Genaro Zelaieta, erdikaldetik zaila izango da aurre eruntz egitea, ez? Bai, momentu honetan ikusten dutenaz, erditik eta bazterratik ere zaila da, zegatikan hori Iruñeko taldea oso ondo markatzen ari da gure aurrean ari denari eta zaila, oso zaila. Ikusi behar da hemendikan aurrera nola indarrak altzen joanen dire eta gero tokila gehiago eta uste dut aizo izanen dela sartzea. Akerok ikutu du baloia. Eta berriz ere lekun berri dugu baloiaren jabe. Zagartzazuk ikutu, Orekuela. Eta helduaienek gajateri. Larrañaga. López partek ezin izan du baloia ikutu, ala ere baloia berriz ere irungarraren zat. Larrañaga. Osdaki zer egin azpeitiarrak. Rekarteren zat. Bakero. Berriz ere Rekarte. Baina etzen aukera ona. Rekartek izandakoa oso portzaturik joan dela. Lumbreras. Presari gabe. Benito eta zagartzatu ondo kendu dio baloia. Egiristain. Eta joan zaio baloia Zamora errenderiarrari. Txaloak ala ere txuri urdinen kapitainaren zat. Jakin badakizue erdi lesionaturi dabilela Jesus Mari Zamora. Adutoretako arazoak ditu, baina ala ere oraingoz partidu guztia jokatzen ari da hasiera-hasieratik. Gorriz eta helduaien entzat. Agustin Gorri. Benito rentzat eta falta egin dio Alberto Gorriz. Baltierrako jokalaria lurrean duzue. Eta atzekaldean Jon Tosiak, Realaren entrenatzailea, kinuak egite. Kunberri, Agustin Gorriren ingurutara. Eta arbitroaren iritziz, korner. Bigarrena, Osasuna taldearen alde. Agustin Gorri berak erdiratuko du. Korner hau.
Benito buruzko eta Gorrizek baloia area txiki ingurutan utzi du, baina etzegoen Osasuna taldeko aurrelaririko. Jokaldi arriskutsua izan ziteken hori, Genaro Zelaieta. Bai, suertu da etzela Osasunako jokalaririk, eta horregatik ez da ezer gertatu, beste gainerakoan oso arriskoako jokoa zen. Gajate. Gorrize luze, Ripodazek moztu. Eta falta egin dio Kastañedak Roberto López Ufarteri. Joan zen urtean ere elkarrekin burrukan aritu ziren Kastañeda eta Roberto López Ufarte. Eta orduan norbaitek irabazi zuela. Ezatezkeotan, irabazle bat, aukeratzezkeotan esan genezake Roberto López Upartek ezin izan zuela Kastañedaren markaketa gogorra gainditu. Hogeta hamar minutu bete dira. Bakero Tormaren egin nahi zuen larrainagarekin, baina Nafarrek ondo urrundu dute baloia. Baloia berriz ere Nafarren are inguruan eta kornerra. Gustingorrik zelaitik kanpo bidali du baloia eta laugarrengo kornerra txuri urdinen alde. Jon Tosakek iturrino jarri du berotzeko ariketak egite. Eiztailek erdiratu, Gajatek ikutu du, diurrun, uralde, izugarrizko nahaztea, eta ezin, falta, falta, ezin izan du uraldek, baloia zareetara bidali, nahaztea handia, orain arte izan dako aukerarik onentxuena txuri urdientzat, Nafarrak erabat azerreturik, eta ia gure realizadoreak berriz eskaintzen digun jokaldi hau benetan interesgarria eta arriskutsua izan baita. Ramirez jauna pakea egin nahirik eta dirudienez gauzak baretu dira. Orduzue berriz ere lehengo jokaldia. Begiriztainek erdiratu du, Gajatek ikutu, uralde, nahaztea handia. Eta azkenean, falta, arbitroaren eritziz noski, Nafarren alde. Berriz ere zuzen zuzenean. Utza egin du Kastañedak eta bosgarrengo kornerra Errealaren alde. López Ufarte erdiratuko du. Benito Kurrundu, Larrañagaren jaurtik eta Kastañedak kanpora bidali du. Eta Reala, Nafarren zelaia, erabat aurreraturik Donostiako taldea. Zagartzazu, López Ufarte. Jokaldi polita egin du López Ufarte, baina azkenean Ripodazek baloia kendu dio. Txaloak Roberto López Ufarte irundarrarentzat, eta arbitroak jokoa gelditu du zelai erdian orejuela baitago lesionaturik. Genaro Zelaieta, Errealak indar berriak edo indarrak hartu ditu azken minutu hauetan, ez? Bueno, izan liteke ere Osasuna atzesego joan dela eta izan du ditu orain bi oportunidadeak. Ez joko garbi-garbi ez, baina bai bulkatzen ari gira ondo eta horregatikan. Eta bango azkeneko hori Robertoen jokada haure oso polita zen, baina azkenean ez dugu bukatu izan du. Lekunberri jaurtiko du Nafarren aldeko farta hau. Zamora. Larrañagak pase sakona Roberto López Ufarterentzat.
Castañeda eta López parte burukan, rekarte eta falta. Ikusle penalti askatu dute, benetan jokaldi eztabaidagarria, baina Gómez Ramírez jaunaren eritziz areaz kanpo izan da falta hori. Zure eritzia, Genaro, zera eta? Ez gara hitz ondo, baina nik ere uste dut hor izan duela, arean mugan. Arbitrua oso ondo zagon jugadan eta uste dut ongi ikusi duela. Orduzue Gómez Ramírez jauna urratsa kontatuz. López Ufartek zuzenean, barrura nahi zuen bidali irundarrak baloia, baina Benitok ondo atera du arrisku handia zeraman baloi hori. López Ufarte eta azkenean baloia kornerera. Lekun berrik bidali du eta zeigarrengo kornera Realaren alde. Arrañaga eta falta egin dio Bustingorri. 10 minutu falta dira lehen zati hau amaitzeko eta azken 5 minutu hauetan Errealaga jotake dugu eraso. Bien bitartean, Iturrinok berotzeko ariketak egiten jarraitzen. López Ufartek erdiratu, Orejuelak ikutu, eta Iñaki Ibañezek darama baloia. Zagartzazuk moztu du, ala ere Lumbrerazek aurreratu du baloia, baina Zamoraren zat. Juan Antonio Larrañaga. Uralde. Uralde, oso ondo. Eta falta. Ondo, ibilida jokaldi honetan Uralde eta baita Gómez Ramírez. Abantaila eman dio Realari, baina gero baloia galdu dutenean txuri-urdinek falta pitatu du. Vicente Birunek, Zamora. Larrañaga. Indartzu. Nahaztea, baina egia zen, nik esango nuke eskuaz baloia ikutu dena Uralde izan dela. Zure iritzia, Genaro, zela egita? Ba, nik ere igual, berdin uste dut, bai. Hala ere, arrisku handikoa izan da jokaldi hori. Eta azkenean, ondo urrundu dute Nafarrek baloia. Erreala jotake erazuan, gogo biziz ari dira azken minutu hauetan Tosaken jokalariak gola sartu nahi. Begiriztain. Eta falta. Falta egin diote Zaborari eta txartela ripo da zentza. Txartel horia, 37. minutuan Patxi ripo da zentza. López Ufarte erdiratuko du. Luze eta Orejuelak ondo atera du baloi hori. Larrañaga. Baloia galdu du Azpeitiarrak eta Alberto Gorrizi zuzen zuzenean kanpora joan zaio baloia. Kurroi. Gorrizek ikutu, Minak bestein beste, eta López Rekartek atera du baloia. Bakero, López Ufarte, zagartzazu, Bakero bentzat, goizuetakoak jarraitu du, eta falta. Arbitroaren eritziz, falta egin dio goizuetako jokalariari Carlos Kurroi. Arriskutsua izan daiteke falta hau, eta hor dituzue Roberto López Ufarte eta Zamora baloiaren inguruan. Realaren ordezko jokalariak, Jon Tosak, txiki begiriztainek Ufarterentzat,
eta eragozpenik gabe bihurun atezainaren. Larrañagak pase sakona, luzegia eta zuzen zuzenean kanpora. Genarozlaeta, 5 minutu falta dira lehen zatia amaitzeko, garrantzia handikoa izango litzateke bai Realarentzat eta bai Osasunarentzat orain gol bat lortzea, ez? Bai, momento esaten duten bezala da psikologikoa, eh? Bain sartuta gero barru hartan gauza pixkoa serenatu eta ordenatuz gero bentaja gogorra izaten da, bigarren denborako. Ia batzea gertatzen da. Orejuela dugu erazoan, zagartzazu gajateri, eta honek atzera. Rekarte. Gajate. Luze Uralderen zat. Urroi aurreratu da. Eta Gorrizek Zamorari. Nikolaz eta Zamora burukan. Eta falta. Falta garbia, argi eta garbi falta egin dio Roberto López upartek. Patxi Ripodaxi. Lekunberri. Gajate burundu du. Eta Iñaki Ibañezek aterako du alboko sake hori. Egiriztainek luze. López Ufarte aukera ona izan daiteke Donostiaren zat. Oso ondo aldatu du jokoa Ufarte. Larrañaga. Uralde aukera ona. Baina ezin izan du jaurti Pello Uralde. Aukera ona izan du. Baina goitik etorri zaio baloia Gasteiztarrari. Eta ezin izan du jaurti. Ibañez. Orejuela eta zagartzazuik atzeratu du. Dute ikutu baloia, ez Zamorak eta ez Tarriko dazek ere, Egiriztain eta falta. Falta Iñaki Ibañezek Olaberriako jokalariari egindakoa. Zamora eta López Ufarte. Ondo urrundu du Lekunberrik. Berriz ere baloia López Ufarterentzat. Bakero, bere inguruan Mina kapitaina. Bakero pase sakona Ufarterentzat eta Lekunberrik urrundu du. Zagartzazu bakarri dago Realaren atzelarigoa zaintzen, beste jokalari guztiak aurrekaldera joan baitira. Arraina erdiratu eta falta. Biurrunek urrundu du, baina arbitroaren iritziz falta egin dio Josemari Bakerok Biurrun atezainari. Gorrizek Uralderi eta falta. Ripodaze, falta egin dio. Txartel horia eta oker espagolde bigarrengoa da. Garrantzia handikoa izan daiteke jokaldi hau. Eta lehen zatiaren 43. Minutuan txartela Ripodazentza. Beraz, Osasuna 10 jokalarekin gelditzen da minutua jokatzeko eta partiduko azken minutua jokatzeko. Genaro Zelaieta, zein iruditu zaizu jokaldia? Agian gehiegizkoa?
Bai, izan iteke, Uralde petxokin kontrolatu ondo, kontrolatu baloia, eta gero antzinko aldetikan sartu dio, nirutu zai plantxan sartu dio da bere partetan, eta oso peligrosoa zen jokoa, baina ez dakit, biharren txartela irakusteko, ez dakit, ez zitzen dut esan. Hori ikusi duzue jokaldia berriz ere, eta bizi-bizia. Bizi-bizia ari gara, lumbreraz. Kastaine da, eta baloia biurrunentza. Rekarte, Larrañaga. Bustingorri, eta falta. Falta egin dio Larrañagak. Larrañaga zarratu egin da Bustingorrikin. Eta arbitroare azarraturi dugu. Egia zan txartel gehiegi ditugu eta gauzak nahasturik daude. Iban Brizik ere azerreturik ikusten dugu. Garrantzia handikoa da partidua Nafarrentzat. Batipat Brizik entrenatzailearentzat bere etorkizuna ez baita oso argia. Beti gertatzen den bezala zein negatibo dituenean talde batek entrenatzailearen etorkizuna beti zalantzan dago. Jendea azerreturik eta ikusleen artean tirabirak izan dira. Lekumberri luze atera eta duaien ederki jabetu da baloi horretaz. Rekarte. Indarra hundiz arrazatekoa bere egaletik. Jarraitzen du Lopez Rekarte. Erdiratu eta ondo harrapatu du biurrune. Lehen zati honetako 45 minutuak bete dira, baina arbitro jaunak bi aldiz gelditu du bere erlojua eta oraindik segundu batzuk gelditzen dira partidua amaitzeko. O lehen zati hau amaitzeko hobeki izan. Gajate. Larrañagak luze. Akero Zamorari. Ripo da Zamora markatzen ari zen eta orain arazoak izango dituzten Nafarrek markaketak zuzenki egiteko. Begiristain oraindik ere. Lekumberri kendu dio baloia Zamora. Agartzazu. Zakona, pase Zakona Zamora eta azkenean Lekumberrik ederki kendu dio baloia Zamora kapitainari. López Ufarte. Zamora. Eta lehen zatiaren amaiera pitatu du arbitro jauna. Genaro Zelaieta, garantzia handikoa izan daiteke Nafarrek 10 jokalariz jokatu beharra bigarren zatia, ez? Bai, ikusi da ja, azkeneko 4-5 minutuotan Reala ja oso lasaio jokatzen ari da eta hori Osasunantzat oso txarra da gizon batek gizon bat gutxiokin jokatzea. Hala ere Realak erasoan arazo asko izan ditu, ezta? Ba, izan ditu arazo oso onak eta ja nik uste dut gol bat sartzen ari genula. Lastima, guain ikusi behar biherren denboran. Baina uste dut oso difentzia asko dela orain Real 11-ekin eta Osasuna 10-ekin. Ikusi egin beharko bigarren zatian zer gertatzen den. Gure aldetik oraingoz besterik ez. Aurrera estudioa. Agurrik beroena berriz ere ikusentzule zareten guztioi atotxatik. Dagoenekoz bigarren zatiaren 2 minututa 25 segundu jokatu dira. Ez da gauza aipagarreri gertatu eta txuri-urdina ditugu erazoan. Zamora. Bere inguruan Lekumberri. Begiri iztainek atzeratu du. Zagartzazu. Oraingoz ez da aldaketarik izan, ez Realean eta ez da Osasune taldean ere. Zamora, joan zaio baloia. Begiri iztain. Lekumberri gurrundu, begiri iztain berriz ere. Olaberriakoak Zagartzazuri.
Pasezakona rekarteren zat, erdiratu, baina eragozpenik gabe Bustingorri jabetu da baloi horretaz. Pase polita Benitori, Baltierrako jokalaria. Lumbreras, Zamora gogor zartu da eta falta. Lumbreras. Eta azkenik Eugenio Bustingorrik aurtiko du. Ezin izan du jaurti, buruz ezin izan du baloiako Orejuelak, baina azkenean Lumbrerasen jaurtik eta osta-osta, baina kanporako handa. Aukera ora ona izan dute Nafarrek eta hamar jokalariz ari badira ere ez dute bere taktika gehiegi aldatu Nafarrek. Orduzu berriz ere jaurtiketa eta zutabe ondotik kanpora joan da Lumbrerasen jaurtiketa bortitza. Falta Errealaren aurka eta egia zen askotan moztu du jokoa arbitro jaunak, orduzuen Gomez Ramirez jaunak. 37 urte ditu. Eta dagoeneko Realak bere lehen aldaketa egingo du. Arbitroa ez da konturatu oraindik, Zamora kapitainak aldaketa egin nahi dutela adierazi dio. Baina ezin izango da egin oraindik aldaketa. Orain bai. Iturrino sartuko da zelaira. Ez da egin oraindik aldaketa eta baloia Realarentzat. Arrañaga eta Uralde ez dira ondo konpondu eta kanporako handa baloia. Nik uste dagoeneko López Rekarte aldageletara joan dela. Eta Iturrino ez dago prest oraindik. Beraz, minutu pare bat barru sartuko da mutrikuarra jokoan. Lumbreras. Gorriz. Bakero katzera. Larrañagak López Uparteri. Bakero. López Uparte eta Kastañeda. Eta arbitro jaunak ez du faltarik ikusio. Biurrun. Orejuela bere inguruan zagartzazu. Benito. Eta Gajate. Lesionaturik gelditu da lurrean Benito. Eta arbitroak jokoa gelditu du. Orduzue Benito lurrean. Jaurtik eta indartua izan da Benitorena, baina Gajate ere indar handi sartu da baloia urruntzeko asmoz eta Baltierrako jokalaria lesionaturi suertatu da. Orduzue Luciano Iturrino eta Tosak eta Marco Boronat hitz egiten azken aholkuak mutrikuarrarentzat. Behin eta berriz aholkuak ematen Jon Tosak. Eta bigarren zati honetako 7. minutuan Iturrino sartuko da zelaira. López Rekarteren ordez. Genaro Zelaieta, atzelari bat gutxiago eta erdikalde eta erazoko gizon bat zelaira. Tosakek partidua berehala nahi du jarri bideo honetik, ez?
Bueno, ez dakit zergatik joan den López Recarte, igual zerbait lesion izan du, ez dakit segur, baina Iturrino López Recarten lana bera, uste dut eginen duela, López Recarte eskuin koldetik aurrean zabilen, eta ni uste dut hori Iturrino toki beren eta lan bera txuein goduela. Arbitroa protagonista bihurtu da azken segundu hauetan. Zakea eta Lumbrerazek aurrekaldera Nafarrentzat baloia, Orejuela. Jarraitzen du Orejuelak eta falta egin dio Juan Antonio Larrañaga. Ikuslegoa zerretu da, baina gure iritziz falta izan da. Duzue txuri urdinen ezia. Benito eta Bustingorri balo inguruan. Benito jaurti. Eta bi aldiz urrundu du eziak. Eta gainera arbitroaren eritziz Carlos Curroi jokoz kanpo zen. López Duparte, eskuin aldetik. Larrañaga. Lumbreratzek kendu dio baloia. Ibañez, Orejuelak, Ibañez Iberriz, Lekunberri, Zamora eta Bakero, baloia harrapatu nahirik, baina baloia bihurrunentzat izan da. Orejuela, Bustingorrik, Lumbrera zibialin ezion baloia, Zagarzazu, berriz ere Lumbreraz, utzazko erdikaldean. Bustingorrik luze. Eta Gajatek, begiriztaini. Juan Mari Mujika ere berotzeko ariketak egiten ari da. Juan Mari Mujika, Zumarragako jokalaria. Azken partidu hauetan Tosakek, behin eta berriz jokoan jarri duen gaztea. Bakero katzera, Zamora, Zagarzazu, Gorriz, Larrañaga, Zagarzazu, Nafarra katzera turik, eta Zamoraren burukada kanpora joan. Indar gehiegirik ez zuen burukada horrek, baina intentzioa bai. Lumbrerazek ikutu, Gajate, Iturrino. Lumbrerazek moztu du. Lumbreraz. Bustingorri. Lumbreraz, Gajate. Baloi ugari galtzen ari dira, bai Erreala eta baita ere Osasuna zelai erdian. Bustingorri eta Iturrino burrukan. Eta Genaro zelaietak esan digun bezala López Recarteren utzunea betetzen ari da Iturrino. Bustingorriren markaketa hartu du eta hortxe ari dira biak burrukan. Gajatek Gorrizi. Larrañaga eta Iban Brizitek ere hiru jokalari jarri ditu berotzeko ariketak egiten. Hain zuzen ere Zola Etxeberria eta Goikoetxea. Zamora eta Bustingorrik urrundu. Lumbreraz. Oso ondo. Zamora baloia kendu dio. Indar handiz Zamora. Area barura sartu, jaurti, eta kanpora. Jokaldi beretan bikaina Zamorak egindakoa,
baloiaz jabetu da zelai erdian, aurrera jarraitu du, eta aukera benetan ona errenderiako jokalariarena. Horrik utzi duzu berriz ere bere jaurtiketa eta zutabe ondotik kanpora joan da. Aukera ona ez da, Genaro Zelaieta? Bai, tartea polita arrotu du eta sartu da barren, ondoño lastima, azkenian ez duela golean bukatu. Benito. Falta indio Zamorak Benitori. Gogoratu, lehenengo zatiaren 43. Minututik Osasuna 10 jokalari zari dela hemen azotza zelaia. Benito bere inguruan partidu osoan zehar gertatu den bezala zagartzatu eta joan zaio baloia Benitori. Heldu haien. Egiristain. López Ufarte eta Kastañeda. Talboko sakea Donostiarraren alde. Bakero kerbiratu, Bustingorik urrundu eta Gajate baloiaren jabe eta Iturri Norentza. Bere aurrean Bustingorri. Bakero. Iturri no. Galdu du mutrikoarrak baloia. Eta helduaienek gorrizi. Ordu erdia partidua amaitzeko. Usna, Realak eta Osasunak jokatzen ari diren partidu honetan. Zamora, ezin izan du urrundu baloia Kastañedak. Baloia Donostiaren zat, eta ez da arbitroaren iritziz penaltia izan López Ufarteri egindako zarrera hori. Jokaldi eztabaidagarria, eta ia berriz ikusteko aukera dugun jokaldi hau, ikuslegoa azerre, orduzue jokaldia, eta zuek erabaki penaltia izan den ala ez. Arbitroaren iritziz, ez da gauza arrarorik izan hor. Ondo urrundu du biurunek eta Reala oraindik erazoa. Gajate erazoa eta falta Donostiaren aurka. Genaro Zelaieta, jokaldia ez da baidagarria izan da, ze eritzia duzuzuk? Aurreneku hori? Bai. Lópezen Ufarten esaten duzu? Hori da, bai, penalti izan da zure eritziz edo Nik uste dut defensak ez duela ukitu baloia eta bai Roberton hanka. Nik ditut zaila hemen ikusi dutenaz penalti zela. Ikuslegoa berotu eginda. Eta ia, gelditzen diren minutu hauetan golen bat edo gol batzuk ikusten ditugu. Lumbreras, Zamora bere inguruan. Iturrino. Bakero gutzi du baloia, Larrañaga. Bakero. Bakero jarraitzen du. Eta kanpora. Aukera ona izan du berriz ere Errealak. Hor ikusi duzue Bakero goizuetarraren jaurtiketa, baina kanpora joan da. Biurunek luze atera du. Minutu hauetan Orejuela bakar-bakarrik ari da Osasunaren erazoa egin nahi. Bustingorrik Orejuelari eta joan zaio baloia. Zagarzazu. Begiristain. Bere aurrean Benito.
Utze egin du Olaberriakoak. Lumbreras. Zamora. Eta falta. Lurrean geldu da Jose Mari Bakero, hala ere jokoa jarraitzen du. Falta egin dio Kurroi txiki begiriztaini eta Bakero zutitu da. Partidua gogorra da, baina esan beharrik ez dago olako derbitan eta gainetik kontutan hartuta bi puntu hauek garrantzia handia dutela bai Realarentzat eta baita ere eta gehiago esango genuke Osasunarentzat, ba normala da partidua gogorra izatea eta bi taldeak gogor eta fede handi saritzea baloi guztien bila. Txartel hori berri bat. Kastañedarentzat baloia zelaitik kanpo bidaltzea gaitik. Bigarren zatiaren 19. Minutua eta txartel horia Kastañedarentzat. Roberto López uparte erdiratuko du. Atzelari eta aurrelarien arteko burruka gogorra. Azkenean Uraldek ikutu du, baina Nafarrek baloia urrundu dute. Jokalari asko area barruan. Iturrino Larrañagari, Bakero eta gola! Jose Mari Bakeroren gola, 20. Minutuan. Iturrinok eta Larrañagak egin dute jokaldia eskuinaldetik, eta azkenean Bakerok oso ondo zareetara bidali du baloia. Genaro Zelaieta, garrantzia handiko gola hau, ez? Bai, oso ongi sartu du Jose Marik, aiztien izan dugu beste eraso polita, baina ez du sartu eta oraingoan nik uste du zailagoa zela eta oso ongi sartu du hanka. Eta momento importantea da hau, gola momento onian sartu da. 25 minutu gelditzen dira partidua amaitzeko eta Osasunak aurrekaldera jo beharko du lain, ez Genaro? Ba, ez du besteiteko lega hor, Osasunak behar du hemendikan zerbait aterizekan zein negatibo asko dira eta baina amal jokalarikin ez du askorik egitena. Utziko dute larrua hemen kanpoan, baina oso zaila dute. Iñaki Ibañez jarriko du baloia jokoan. Zagarzazu. Txiki Begiristain. Larrañagak Zamorari. Hiru jokalari Zamorari baloia kendu nahirik, azkenean lurrera zen lortu du hori. Gajate urrundu. Bakero. Iturrino, berriz ere Bakero golegilea. Zarrera gogorra egin dio Bustingorrik. Txiki Begiristain. Arbitro jauna azarre. Eta bazirudien txartel hori berri bat aterako ziola Benitori. Nafarrak azarre daude. Egia zen garrantzia handiko puntuak dira Nafarrentzat hauek. Eta bestalde hor duzue, ikusi duzue Jon Toseak Realaren entrenatzailea nahiko lazai. Bestalde Iban Brizik azerreturik. Bere etorkizuna zalantzan izan goda hemendik aurrera. Zein negatibo ditu Osasunak, egoera larrian daude Nafarrak. Eta behar beharrezkoa dute positiboak lortzea etxetik kanpora. Aukera Ibañez zentza. Benito. Nafarrek penaltia eskatu dute eta txartela Benitori. Hau bai izan dela jokaldi bitxia. Arbitroan eritziz Benitok bere burua bota du horaria barruan penaltia bilatu nahirik.
Eta ia Fernando Lopetegi gure realizadoreak berriz ere eskaintzen digun jokaldia. Txartel horia atera dio arbitroak Benitori. Bigarren zati honetako 23. Minutua. Orduzue berriz ere jokaldia. Eta arbitroan eritziz bere burua lurrera bota du Benito. Aukera Realarentzat. Uralde. Erdiratu eta joan zaio baloia. Jokaldia egin nahi izan du Uraldek. Agian egokiera jaurtiketa egitea zen. Baina ezin izan dute txuri-urdinek aukera bikain hori burutu. Begiriztain. Zamora gormarena egina izan du Larrañaga. Egalera Iturrinorentzat. Mutrikuarrak erdiratu eta Ibañezek urrundu. Larrañaga. Oso ondo azpeitiarra. Jaurti eta kanpora. Jaurtiketa bortitza Juan Antonio Larrañagarena. Eskerkada indartua, baina langa gainetik gora joan da. Jokoa bisitu eginda, orduzu berriz ere Larrañagaren jokaldia, azpeitiarraren jaurtiketa langa gainetik. Larrañagak ikutu, Orejuela. Nere inguruan Iturrino eta Gajate. Baloia galdu du Orejuela Nafarrak. Eta 20 minutu falta dira partidu amaitzeko. Gogoratu, 20. Minutuan Realak bere lehenengo gola lortu du. Bakerok lortutakoa hain zuzen ere. Benito aldageletara joan da. Duke lehen jokaldi arrepikatze genuen bitartean. Eta Goikoetxea zelairatu du Iban Brizikek. Beraz lehen aldaketa Osasuna taldean. Goikoetxea zelaira eta Benito aldageletara. López uparte Uralderi. Minak urrundu du eta falta Realaren aurka. Dituzue zelaiko arduraduna eta arbitro jauna. Eta egia zan badirudi Mujika inguruko tribunan daude ikusleek zerbait bota dutela. Bihurru nahiko urduri dabil bere atetik aurreratuta. Eta arbitroak kontuak eskatu dizkio zelaiaren arduradunari. Larrañaga. Larrañaga jarriko du berriz ere baloia jokoan. Urroi moztu du Lumbreras. Lan bikaina egin du Lumbrerasek lehen zatian. Lekunberri. Zamora. Eta txiki Begiriztainek atzera bidali du eta kornerra. Zingorri jarriko du baloia jokoan. Eta ikuslen artean izugarrizko izkanbila dago momentu hauetan. Bustingorri erdiratu. Eta inorreldu baloi horretara. Uralde. Bakerorentzat Iturrino. Larrañaga. Reala kontraerazora orain.
Larrañaga, orduzu ikusleen arteko iskanbila. Egaletik txiki begiztain, baina Lekumerrik baloia moztu du. Ikusleen eritiz eskuaz, eta berriz ere txistuak. Zagartzazu lurrean utzi du Goikoetxea. Eta falta Nafarren alde. Genaro Zelaieta, jokoa gogor eta ikusleen artean ere gauzak bero-bero, ez? Ba, bai, dena bero dago oraindikan, zergatik hori gol bat huts oraindikan ezer ez da, eta Osasuna atetzen da atzetikan indarrekin, eta oraindikan ez dute azkeneko solas esan, no? Kastañeda gerbiratu, Orejuela bakar-bikarrik area barruan burrukan, txuri-urdinek baloiak kendu diote, eta Uralde kontrerazora, bere aurrean Lekumberri, Bakero ere hortze dago, Goizuetakoak ondo bidali dio baloia Uralderi, baina Kastañeda azkar ibili da baloia urrundu. Bakero kiturin hori, bere aurrean Mina, Iturrinok erdiratu, baina eragozpenik gabe bihurrumenta. Goikoetxea eta Zagartzazu burrukan, baloia begiriztan jentza. Amagoz minutu pasatxo partidua amaitzeko. Bateta utz Erreala aurretik, eta Nafarrak jo eta ke berdinketa lortu nahirik. Ibañezek baloia urrundu du, baina falta pitatu du arbitro jauna. Dirudienez Osasuna bigarrengo aldaketa egingo du, eta Miguel Ángel Sola izango da Drizikek zelairatuko duen gizona. Zagartzazu Gajateri, Sola prestatzen ari da. Zagartzazu txiki begiriztan jentzat, baina ondo moztu du Kastañeda. López Ufarte eta begiriztain ormaren egin nahirik. Tirabira Roberto López Ufarte eta Kastañedaren artean, ikusdegoa zerre, botila batzu jaurti dituzte hor. Eta txartel horia Roberto López Ufarteren za. Hogeta amaikagarren minutuan, txartel horia López Ufarteren za. Txartel ugari partidu honetan, eta gauza gehiegi bihurrunen area barruan. Arbitroa jokoa gelditu du, izan ere, hiru gizon ari baitira gauza jasotzen. Dudi hauek ez dute beste komentario hori behar. Hogeita hamaikagarren minutuan gaude, eta Mina aldageletara joango da. Beraz, bigarrengo aldaketa Osasunan. Mina aldageletara, eta bere ordez Miguel Ángel Sola zelai erdiko gizon bat sartu du Iban Drizikek. Orduzue Sola, aurten Osasunak fitxatu duen gizona. Joan zen urtera arte Miguel Ángel Sola Athletic taldeko jokalaria izan da. Lekumberri eta falta egin dio arbitroan eritziz Juan Antonio Larrañagan. Lekumberrik luze, Solaren ingurutara. Goikoetxeak ikutu, Orejuela, jaurti, eta ondo urrundu du helduaien atezainak. Aukera ona izan dute hor Nafarrek, baina helduaien atezaina ondo aritu da. López Ufarte, ondo kendu dio baloia Kastañedak. Zamora, Sola. Jokoa aldatuz Goikoetxearen zat. Honek Ibañezi, baina luzegia joan da.
Penaro Zelaieta, aukera onak izan ditu azken minutu hauetan Osasunak, ez? Bai, ikusia dago, atzea pixkoa deskuidituko du Osasunak orain, baina aurrean joanikan peligro badino gehiago ingo duela, hori ikusia dago, zegatikan, orain dikan bizkor dago zi. Zagarzazu. Kastaina dago moztu du. Goikoetxaren zazen baloia, baina Larrañagak harrapatu du bere baloia. Luzegia joan zaio hala ere jaurtik eta Larrañagari. Eta baloia lekun berrirentzat. Esan genezake benetako derbia dugula gaurkoa. Burruka bizia. Giro beroa ikusleen artean. Eta oraindik partidua aidea. Begiriztain. Jokos kanpo zegoen marrazainaren eritziz Josemari Bakero. Orduzue marrazaina. Eta baloia nafarrentza. Osasuna taldea erabat aurreraturik orain. Orduzue Iban Brizik. Iñaki Ibañez. Lumbreras. Eta indartzuegia izan da Lumbrerasek Orejuelari bidalitako baloia. Heldu haien. Orain arte ondo ari den gizona. Orain dela bi hiru minutu geldiketa edo urruketa bikain bat egin du heldu haien atezainak. Zamorak Larrañagari. Iturrinok berriz ere Larrañaga azpeitiarraren zat. Zamora. Errenderiakoak jarraitu. López parte eta Kastañedak baloia kendu dio. Egiristain sola eta López uparte. Irundarra jokaldia egin du. Lurrera, baino arbitroa jokoa jarraitzeko esan du. Gorriz eta Orejuela. Tirabira bi jokalarien artean. Eta berriz ere arbitroa pakea jarri nahirik. Berrik erdiratuko du, baina arbitroak López Uparteri atzeratzeko agindu dio. Gorrizek aurrera, baina Lumbrerasek Lekunberriri bidali dio baloia. Gajatek urrundu eta Realak bigarren aldaketa egingo du. Uralde izango da aldageletara joango dena, eta bere ordez, Mujika zelairatuko du Tosake. Orduzue Pello Uralde. Aukera onak izan ditu gaurko honetan Uraldek, ezin izan ditu burutu. Eta bere ordez, 37. minutuan, Musti Mujika Zumarragako jokalaria zelaira. Orduzue Mujika. Area barruan Goikoetxea. Zamora eta Zagarzazu. Eta azkenean heldu haienek baloia harrapatu. Berriz ere tirabirak. Baina egia esan ikuste partidua adiskidetasun giro batean ari dela jokatzen. Normala da olako derbi batean olako jokaldiak izatea. Ez da horrela, Genaro Zelaieta? Ba, nik gauza bera... pentsatzen dut hori partidu gotan eta gainera Osasunarekin ez da behin ere hola gauz itxusirik izan du eta jokoa oso gogorra da, bino ez dakit, bakarrik hori gogorra. Larrañaga Bakero erentza, jokos kanpo zegoen Josemari Bakero. Zaretara bidali dugu izuetarrak.
eta arbitroak oparia eskainiko dio goizuetako jokalariari. Txartel hori bat hain zuzen ere. Benetan txartel hori gehiegi ari da ateratzen. Arbitro jauna, Gomez Ramirez jaunak txartel hori berri bat atera du oraingo honetan Jose Mari Bakerorentzat. Lumbreras. Iturrinok Bakerorentzat bidali nahi zuen baloia, Furroi aurreratu da. Goikoetxea. Lumbreras. Baina luzegia Goikoetxeari bidalitako baloia. Txartel hori ugari atera ditu arbitro jaunak orain arte. Guztiz oker ez pagaude, Realeko hiru jokalarientzat, Gajaterentzat, López Ufarterentzat eta Bakerorentzat. Eta Osasunako Lumbrerazentzat, gero Ripodazentzat horia, Ripodazek bi hori ikusi ditu eta aldageletara bidali du arbitroak, eta gero Kastainedak eta Benitok ere txartel horia ikusi dute, beraz txartel hori ugari, agian gehiegi. Sola, Gajatek kendu dio baloia, Bustingorri, baloia galdu du Bustingorrik, ez dio falta egin Iturrinok, baina agian min hartu du Bustingorri. Baloia zapaldu du, atzean gelditu zaio baloia. Eta orain bai, orain falta egin dio Iñaki Ibañezek Mujikari. Mujika berak erdiratuko du. Bakerorentzat. Ibañezek lumbrerazi, Zamorak moztu, Mujikak López Ufarteri, jaurti irundarrak, Zamora, bere aurrean Bustingorri, Zamoraren jaurtik eta nahiko eskaxe izan da, eta Bustingorrik lumbrerazi, Goikoetxea eta Zagarzazu, Bustingorri, lumbreraz, Zamora kendu dio baloia, aukera ona izan daiteke Realarentzat. Zamora, jokaldia egina izan du Zamorak eta Iñaki Ibañezek ederki kendu dio baloia. Kontrerazo azkarra, Orejuela, oso ondo Goikoetxearentzat. Area barruan Goikoetxea eta Zagartzazu kornerrera urrundu du baloia. Kontrerazo polita egin dute Nafarrek eta ez. Ez dute azken hitza ezan oraindik Nafarrek hemen atotxan. Lau minutu falta dira eta nahita nahi ez puntuak edo gutxienik puntu bat behar dute Nafarrek. Eta zaiatzen ari dira, egia ezan fede handiz gainera. Eragozpenik gabe, Goikoetxeak erdiratutako baloia, helduaien atezainaren zara. Iturrinok darama baloia eta bakar-bakarrik doa mutrikuarra erazoa. López Ufarte. Bere inguruan Bustingorri. Zamora. Bebi Stein. Roberto López Ufarte. Eskuinaldetik Mujika. Jokaldi polita Mujikak egin duena, jaurti eta langara. Ze jaurtik eta bikaina Mujikak egin duena. Azkenean baloia langara. Eta Zamora oraindik erazoan. Zamora, jokaldi polita. Orduzue berriz ere errepikaturik Mujikaren jaurtiketa. Jaurtiketa ona. Roberto López Ufarte erazoan oraindik. Eta azkenean Lumbrerazek baloia urruntzea lortu du. General Zoraita, jokaldi polita egin du Mujika gazteak, ez? Bai, oso polita egin du. Sartu da barren gondoño eta gero lastima berriz ere langan jo duela. Bestainerakoan beretzat oso goli importante izango litzeke. Realean hola hanka onakin sartzeko. Egia esan ez du suerte gehiagiri Mujikak. Izan ere joan zen astean Atletico Madrilen aurka jokatutako partiduan bere burukada bikain bat langara joan zen. Eta gaur ikusi duzuen jokaldi politori ere leku berdinera joan da. Bakero, burrukanor, Kastainedarekin. Lekunberrik luze, Gorriz, Zamora,
eta kapitainak jokoa lazaitu nahirik heldu haienentzat. Larrañagak Mujikari. Txaloak Zumarragako jokalariarentzat. Bere aurrean Lumbreras. Mujika. Baruraino jarraitzen du. Jaurti. Ondo urundu. Heldu haienek. Zer jokaldi bikaina Mujikak egindakoa. Ikuslegoa zutiturik. Eta Txaloak benetan jokaldia benetan ona izan baita. Ordutzu berriz ere. Jokalei guztia gainditu ditu Mujikak eta bere jaurtiketa indartsua izan da, baina ondo urrundu du biurrunek. Mujika, Mujika, oiukatzen du atotxako ikuslegoak. Benetan jokaldi onak egin ditu Zumarragako jokalariak azken 5 minutu hauetan. Minutu bat bakarrik falta da gure erlojuz partidua amaitzeko. Gogoratu, Errealak bat, Osasunak ut. Eta txiki Begiristain, patxada handiz, baloiaren bila. Adierazgarri arbitroak egindako kinua. Begiristain. Zagartzazu. Eta hori Mujikari. Pase sakona Zamorarentzat, bakarrik dago Bakero. Nahaztu da Mujika jaurti eta Zamorak ikutu du baloia eskuaz eta arbitroak falta pitatu du. Azken segundutan ari gara. Eta egia esan zaila izango da Nafarrentzat hemen atotxan puntu bat lortzea. Zola eta Txiki Begiristain. Kastañeda. Lekumberri. Zamora. Luze aldendu du baloia. Gajate. López parte. Luze honek ere Iturri noren ingurura. Larrañaga. Ez da ona izan Larrañaga Iturri nori bidalitako baloia. Iñaki Ibañez ezkerraldetik erazoan eta Larrañaga berak baloia urrundu du. Zagartzazu. Gajatek ikutu Mujika. López uparte. Zamora. Begiristainentzat. Aitor Begiristainek ezin izan du harrapatu baloia Lumbreras. Azken aukera izan daiteke Osasunarentzat. Aukera ona eta ederki urrundu du baloia heldu haienek. Arrisku handiko jokaldia izan da. Orekuela hortxe zegoen. Buruka da egiteko prest, baina heldu haienek ondo aldendu du baloia. Orduzue berriz ere jokaldia eta orduzue heldu haienek urrundutako baloia dagoeneko arbitroak partiduaren amaiera pitatu duenean. Beraz, Errealak bat, Osasunak huts. Hogeigarren minutuan, bigarren zati honetako hogeigarren minutuan, Bakerok lortutako golari esker Erreala nagusitu da gaur hemen. Garrantzia handiko puntuak Errealarentzat eta benetan Osasuna taldea egoera larrian. Genaro Zelaieta, zure eritzia partiduari buruz. Bueno, partidu bat interesgarria izan du da, hasieratikan akabila arte, Osasunak 10 gizonkin ere segitu du lanean eta bueno, hor izan du ditu Realak oportunitateko benak, ez ditu du sartu, baina ikusi dugu bigarren zatia Franco Polita eta partido interesgarria izan duten bezala. Hor ikusten dugu Agustin Gajate badirudi lesionaturik doala aldageletara. Eta Genaro Zelaieta itegin dezagun zure lezioaz ere. Guztiz oker espanago datorren larunbatean zure urtebetetzea da, 31 urte beteko dituzu. Opari ona izango litzateke zure ezat datorren igandean Zamamese jokatzea Athleticen aurka. Ba, bueno, hori izango litzeke ja hobena, ez? Baina ez dakit. Lasai hasi behar du zerrikan lesionio oso peligroso die. Uste zunien ondo zarela, ez zaude hainen ondo eta momentuati bestera xetzen zaitzu eta debora, aitzez denbora gehiago egon behar da sendatzeko eta horregatikan lasai hasi behar. Ezpanez, helduen laruntarako ondo, saiatuko naiz urrengoko izateko.
Erki, mila esker jenera osela eta gurekin izategaitik eta suerte izan dezazula. Eskerrik asko zuri. Eta gure...